Zarata handia sortu da azken hilabete hauetan, Kutxabanken gertatutako irregulartasun edo balizko ustelkeri batzuen inguruan. Irregulartasunak edo ustelkeriak azaldu, jakinarazi eta salatu behar dira jakina, inolako zalantzarik gabe. Baina salaketa horiek beti izan behar dira gure ustez proporzionalak. Kontutan hartu behar du batez be, momentu honetan zeintzuk dira Kutxabanken erronkari funtsezkoenak, erronkak eta mehatxuak bai. Batez ere, momentu honetan Kutxabanken jabetzaren inguruan dauden zalantzak. Igaz, nolabaiteko adostasunera ailegatu zen euskal alderdi politikoen artean, egin behar ez danaren inguruan. Hau da, ematen dau, alderdi guztiak bat datozala, pentsatzerakoan kanpoko akziodunak sartzea ez dela ona, ez dela komeni, baita ere berbideratu behar direla orain arteko espansio edo edapen estrategiak. Baina falta da ondino importantera da. Hau da, hemendik aurrera zer? Zer egin behar denaren inguruko konsensu edo adostasuna. Batez be, kontutan hartzen badugu, momentu honetan Kutxabanken egitura organikoa behin-behinekoa dela. Dakizuenez, aurrezki kutxen ordez banku fundazioak eratu ziren, banku fundazio horiek ez dugu ahaztu behar behin-behineko egiturak dira. Duten barne konposizioagatik, ez dira figura homologarriak hemendik kanpo edo instituzio finanziaren aurrean. Argi dago beste zer etorri behar da aurrera begira. Eta hori da, hain zuzen, gure eragile politikoei eskatzen dut ausardia eta kemena lehenbailen etorkizun hori diseinatzeko. Etorkizun horretarako dakizuenez bi aukerak dauz momentu honetan mahai gainean, bata izan zen Gipuzkoako Foru Aldundiak proposatutakoa, batez ere banku fundazioen akzioak eragile publikoen eskuetan ustearena, Foru Aldundiak eta udaletxeen eskuetan, eta Ekai Zenterren proposamena banku fundazioak edo oro har Kutxabank kreditu kooperatiba bihurtzearen aldekoa. Kreditu kooperatiba Frantziako ereduari jarraituz, hau da, batez be, kontsumitzaileen kooperatiba dana, baina beti ere partaidetza publiko garrantzitsu batekin.